oso sentibera den pertsona baten ezaugarriak. Informazioaren prozesamenduaren sakontasuna. Sentsibilitate handiko pertsonek bere esperientziei buruz asko hausnartzeko joera dute, da beste pertsona batzuek baino esan nahi handiagoa eman diezaiekete. Erreakzio emozional biziak. Sentiberagoak izan daitezke norberaren da besteen sentimenduekiko. Horrek gehiago eragiten die estresari edo jota sentitzeari. Estimuluekiko sentikortasuna. Gehiago erreakzionatzeko joera dute argi distiratsuen, soinu gogorren, usainen, ehunduren, da inguruneko aldaketen aurrean. Da hori benetan deserosoa izan daiteke beraientzat. Empatia maila handiak. Beste pertsonekiko empatia handia sentitzen dute, da laguntzeko gogoa. Gainera, xehetasun emozional sotilak berehala ulertzen dituzte elkarrekintzetan. Bideo hau gure YouTubeko kanalean eta gure webgunean aurkituko duzun erreprodukzio zerrenda baten parte da. Ongi etorri konta kontariren pedagogia arlora.